Sebastian, Yep. humorerik baldu gaur bersolaritzak. Lotura badaukate irria eta hitzak, nola beti berdinak ez diren baldintzak, beti ez da posible tarteka bai behintzak. Jarra, aizu, tartetxo bat baldaukazu. Vale, bai, konforme. torri. Eta humoreak ze pixu izan du bersolaritzan? Bueno, bertsolaritzan humorea bere pisua izan du, eta bati bat, humorea bertsolari danak uste dagoela pixka bat, etxo gutxitxo. Gertatzen dana da, bertsolari batzuk beste baino gehiago, eta humorea nik uste dut bertsolari batzutan finkatu indala edo olako relazioa izan dela, garai bateko Fernando Amezketaren historiak, Lazkao Txiki, Matxin de Metxelena, Lazkao Txiki de Metxelena, onik zueldia, eta personifikatu egin da gehiago, bertsolaritzan beti izan du humoreak eta ziria sartzeak, adara jotzeak, minik eman gabe izkokoak egiteak, esan nahi bikoitzeko hitzak erabiltzeak, beti izan da parteko pixua. Bertsolaritza lehen herri txikiekin eta nekatzal giroarekin lotze zen, gaur egun ordea hiritartu eginda, horrek ekarri aldu aldaketarik bersokeran edo humor estiloetan. Gauzak aldatu egin dira bertsolaritzan hiritartu egin da, herri txikiak hiritartu egin dira, eta gaur bertsolaritzan hizkuntza bera biltzen da, registro bera biltzen dira herri txikitan da herri handietan. Nik uste aldatu dela da, herri txikitako hizkuntza bentzat aldatu da, eta gure inguru honetan, azpeiti, askoiti, errezil, hitzarekin jolas egiteko ohitzori galdu dela. Bakarri minik eman gabe humore ikutuarekin agarra jotzeko puntu hori da galtzen. Eta zuek ze teknika erabiltzen dituzu humorea sortzeko? Bertsolariak emozioa sortu behar du, eta hori ikusi behar du, humoreti sortzen duen, trisplati sortzen duen, nola sortzen duen. Momentu bakoitza jakin behar duzu, noiz zer komeni den, eta, zu leku batean zoazen garaian beti zoaz, lehenbizi zerbait ikasten aizea arxiboa betetzen, izenakin, egoerakin, jendeak estandako kontuakin, eta orduan geho kantoan ezitekoan bariotzu zuhura, eta momentu egokian kantatzen mazu, har sortzen du humorea. Eta orduan zergatik dira bersolari txapelketak eta batez ere finalak egin serioa? Horrek nik uste antzun bakarra ez dakit izango, baina bersolaritzak humorea sortzen du eta publikoak humorea aztatzen du lasai dagoen garaian. Eta txapelketan kriston tensio egoten da. Eta orduan zaila da humorea sortzen ere bai eta humorearekin efektuak sortzen ere bai. Tenso ez da goten bersolari bakarrik entzula ere bai. Bertso bakoitza puntuatu egiten da, eta han gauzak seguruak gehiago balio du humorea arreskatzea baino askotan.